Bueno, nik uste dut ekarpen bat baino gehiago egiten dizkiola, ez? Batetik herritar moduan, ez? Esango nuke herritarroi ematen digula inguruko informazioa. Eta gaur egun internet bidez munduan beste puntan gertatzen dena jakin dezakegu oso errez, sare sozialekin beste inbeste, informazioa kontsumitzeko modua pilo bat aldatu da, kasik bakoitzak erabakitzen du zeri buruz informatu nahi duen eta zeri buruz ez. Baina nabasa horren guztian erdian, badaukagu referentziazko produktu bat, esango nuke, ez? Gure inguruan gertatzen dena kontatzen diguna. 0 kilometroko informazioa ematen diguna, ez? Herritarroi. Eta eragilei dagokienez, esango nuke plaza dela. Hitzak lekua egiten diela, beste toki batzuetan igual lekurik izango ez duketen edukiei eta sorkuntzei, eta hitzan badaukate bere tokia. Orduan, herritarroi ematen digu bertako informazioa, eragileentzat plaza da, hori guztia euskeraz ematen digu, orduan iruditzen zait referente garrantzitsua dela. Eta euskararen inguruan komunitate sortzaile ere bai, esango nuke. Bueno, hitza iritsi izan, nik esango nuke gure etxera natural eta hasieratik. Baina hor, bueno, nik igual bidea ez da hor batean hasten, ez da hutsetik hasten, ez? Hor testu inguru bat dago eta aurreko bide bat dago, ez? Eta horiek ere igual gogoratu behar dira, edo bueno, horiek ere nik behintzat gogoan ditut, ez? Testu ingurua da 2003koa, ez? Egunkariaren itxieraren testu inguru hori, hor sortzen da hitza. Eta egia da, momentu hortan dagoeneko bazegon nahi bat eta gogo bat bertako tokiko informazioa aterki batenpean edo sartzeko. Bazeuden, herrietan bazeuden hainbat hedabide txiki edo esango dugu, euskarri diferentetan, baina bakoitza bere aldetik. Eta hor, bueno, egosten ari izan ja, nola egin, aterki beraren pean, tokiko informazioa, leku desberdinetakoa, hor biltzeko. Eta nik uste dut, egunkariaren itxierak ekarrizun elkartasun moldea, ekarrizun babesa, eta nik uste dut horre guztiak igual azkartu egin zuela prozesu hau ere. Egunkaria itxi zuten, baina berria egingo dugu, eta gainera tokiko informazioa indartuko dugu eta bultzada bat emango diogu. Eta orduan, kasik aldi berean sortzen da berria alde batetik, eta bestetik aterki handi horren pean, hitza izeneko aterki horren pean, eskualdez eskualde, hainbat tokitan, bakoitza bere ezaugarriak eta izan da, baina horrela sortzen dira. Eta hori da testu ingurua pixka bat. Eta gero bidea, ez delako hutsetik sortu. Hor dago aurretik Lauhaizetara aldizkariak egindako bidea, nolabait, 80. hamarkadan sortzen da. Eta, egiten du bere lekua bilatzen du herrian, auzotako albisteak emanez, kultura eragilei tokia eginez. Nire kasuan konkretuki, erredakzioko kide izan nintzen hasieran, gero kolaboratzaile izaten jarraitu nun. Eta orduan, hitza sortzen denean eta nolabait Lauhaizetara desagertu, guretzat Lauhaizetara gure proiektua zen, bat egin genuen hasieratik, eta proiektu hori desagertzen denean, besteak hartzen du bere tokia oso modu naturalian. Nik hitz batean esango nuke gertutasuna. Eta igual da, zuk esan dezuna ere, gertutasuna, igual baita ere, denbora pasatzen duten denboragatik, edo zeinek idazten duen, gertuko jendea delako, baina hitz batean esango nuke gertutasuna. Hori, bertakoa kontatzen didalako, bertakoek kontatzen didazuelako, bertako hizkuntzan kontatzen didatelako, eta hori ez dit ematen beste inork, hitzak bakarrik. Orduan, zaindu beharreko altxor bat.